Igoko dira orain Xabier Arluxet eta Naiz Agirre bizi mugimendu ekologistako kideak. Ointxe utziko izuet tokia. Ekologiaren begiradatik euskararekiko kezkara nola etortzen diren ikusiko dugu. Eta bueno, polita da ikustea beraien webgunean nor gira atalean nola azaltzen duten mugimendua. Oraiko krisi ekologikoak lurraren mugekin buruz buru emaiten gaitu, gure garapen eredua leiaren gainean eraikia da, kaltetu da gure planeta eta oreka, eta erronkak argiak, ezagutuak eta zenbatuak dira. Horrela aipatzen dute eta beraien lanildoen artean aipatzen dute gure ekintza kulturaniztasunaren borrokaren baitan naturalki sartzen da. Hizkuntza eta kultura ere ekologiaren aztergai eta borroka bezala. Goazen entzutera nola planteatzen duten eta denboraz pixkat atzeratuagoaz, iruditzen bazaizu egingo dugu, zuen saioa egingo dugu, gero atenaldia egingo dugu eta gero gurekin ditugun arkitekto hirigintzako begirada ere aztertuko dugu etenaldiaren ostean. Egun on guzieri eta mila esker komitatzeagatik. Beraz, gaur hemen eginen dizuegun aurkezpentxoak eta ekarriko ditugun lekukotasunek 2009an Ipar Euskal Herrian sortu den bizi mugimendu altermundialistaren baitan alde batetik euskarak duen tokiari buruz zonbait informazio partekatzeko xedea du eta bestetik euskararen indartzeko ditugun gogoeten partekatzeko helburua ere. Beraz gu gira nina izan Naiz Agirre eta Xabier Arluxen nire kidea. Euskaraz bizi lan taldean edo bizi baitan den egitasmoko kideak gira. Orduan bizin nola euskara biziarazten aldean lantzeko helburua duen lan taldea da. Eta euskaraz biziz ein batean bizi indartzen duen lan taldea. Beraz, ni bihitzez, badu orain dela 6 hilabete hasi nintzen bizin parte hartzen. Aintzinetik banakien ze elkarte zen, eta ni Baionakoa naizelako, eta Baionan badu jadanik zonbait urte bizi elkarte garrantzitsua dela, eta ni Parisen bizi nintzen lehenago, eta alternatiba mugimenduan parte hartu nuen, gerosago aipatuko dugu zer den alternatiba. Beraz, niretzat, iduritzen zait borrokoa ekologistan parte hartzea biziki garrantzitsua dela, eta baita ere Euskal Herriarekin lotura egiten dut, eta niretzat ekologian parte hartzea buru jabetzarekin badu ere zeregina. Beraz, usten zaitut pixkat Xabier zu aurkezan edo Xabier biziren astapenetik hori izan da, Be Nafarroakoa da, Irisarrikoa, eta han bizi da, eta kontsumo zero zabor lan taldean ere ari da, eta udaletxen mailako transizio ekologikoaz arduratzen den lan taldean ere bai. Eta horrez gain euskaraz bizin lan taldekoa da eta biziko koordinaketako kidea ere. Eta ni ere bai. Beraz, gu hasieratik nahi dugu argitu ez girela inondik ere hizkuntza arloko adituak edo eta oraino gutxiago diglosia egoeran den lurralde baten egoera konpontzeko erabili behar diren bidei buruz adituak. Gu gira gehiago guk aurkeztuko ditugun elementuak ez dira aditu batzuren iritzi edo bidea balira bezala kontsidatu behar, baizik eta euskara bere osotasunean gozatzeko xedea duten militante aritu batzuk hartzen ari giren zonbait bidesken lekukotasuna bezala. Beraz, gure esperientziaz mintzatuko gira, ez gira adituak, baina entzatzen gira gure einean euskarari buruz gauzak aintzinarazten gure mugimenduan. Orduan, lehen zati batean, Xabierrek aurkeztuko dizue bizi mugimendua molde labur eta orokor batean, zehaztuz mugimenduak euskararekin duen harreman berezia eta bizik euskarari emaiten dion garrantziaren zonbait arrazoin.
Eta geronik aurkeztuko dizuet bizi mugimenduak zer egiten duen euskararen erabilpenaren eta agertzea sustatzeko, zer tresna erabiltzen ditugun, zer plantan ezartzen dugun. Eta Xabierrek bizitik hurbil baina haratago joaiten diren 3 kasu zehaztuko ditu ondotik. Eta azkenik 2 oharrekin bukatuko dugu eta galdera batzuk balien badira, tarte bat izango dugu erantzuteko. Beraz, segituko dugu planotxo hau ez, Anaizek erran duena, eta hasteko beraz, bizi berriz kokatzeko, aipatua izan da, baina Ipar Euskal Herrian sortuten mugimendu bat, 2009an, laburzki definitzen da, eta emango izuetola 2 esaldi edo 3, eta bertan diren elementuak interesanteak dira, gero johatuko diren ekintza eta ezberdinak ere besentsu emaiten diete. Bizi 2009az geroztik, bortizkeriarik ezaren hildotik, justizia sozialaren eta ingurumen justiziaren alde mobilizatzen ari izan da. Azken, beraz, 8 urtetan, Euskal Herrian etengabe lana, Ipar Euskal Herrian bat etengabe lana eraman du, transizio sozial eta ekologikoaren alde. Hori egin du mundu mailan klima aldaketaren kontra eraman den borrokan eta planetaren muga orokorren errespetuan, denei baliabideen eskuratzeko berdintasun eskaintzaren alde ekarpen zehatzak eginez. Haiten du definizio potoloa, praktikan bizi mugimendua sortu zelarik duela beraz 8 urte ziren 14 bat kide edo 12 bat kide, eta orain Ipar Euskal Herrian dira 450 pasak kide. Eta egan nahi du elementu hauen hildotik militantzia indartu dela, eta ekiteko moldeak direla edo tematikoak, aldaketa klimatikoaren arrazoinak ze arlotan dira, elikagaian, laborantzan, garraioetan, izan dadin ere hirigintzan, izan dadin kontsumoan, arlo bizi ataleko arlo bakotxeak duenez eragin bat emititzen ditugun berotegi efektuzko gazetan, gai ezberdin hauetan, militante ezberdinak biltzen dira, tema horietan ikusteko zer da gaizki, zer doa gaizki eta zer hobetzen aldugun. Hori da egiteko molde bat, militantzia egiteko molde bat. Beste bada ere tokika. Iparraldean, Baionan sortu balin bada mugimendua ere, Siberoan bada bizi Siberoa lantalde bat, eta haien errealitatetik ere egiten dute lana edo integrala, gai ezberdinak hartuz, edo zehatza, edo ikusiz beren lurraldean zer doan ongi edo gaizki. Eta hirugarren bori nahi du, bizi Siberoa bada ere bizi barnekaldean, Donibane Garez inguruan, edo atxemango duzu ere, Ego Lapurdin bizi lagun deitzen den tokiko taldea. Eta azken militatzeko molde bada, eta hori dena azken final logistikari lotua, eta hortan ere sartzen da pixkat Euskararen aportazioa, molde batean ere, dira antolakuntza, manifestaldi bat antolatuko dutenak, ekintza bat antolatuko dutenak, komunikazio antolatuko dutenak, webgunea eginen dutenak, eta Euskarak duen importantzia segurtatuko duten itzulpen taldea adibidez hortan sartzen da ere militantzia egiteko beste molde bat. Jendek asko ikusten dute bizi zintzilikatua Baionako udaletxean pankarta geldoi bat ezartzen, baina bilakatzen alda ere kidea itzulpen xume bat eginez Euskara biziarazteko norbanak bere etxetik adibidez. Hori zen beraz aurkezpena eta egiteko moldea ere bitzez zehazteko gai guzi horietan, biziko atal ezberdin horietan, garraio, kontsumo eta aipatzen direnak, entxeatzen da lankide bakotxa eta hori bitziren printzipioak erakusten dituen edo funtsezko printzipioak dituen itunan aipatzen dira elementu horiek, sei pausu edo segitzera ekintzaren burutzeko. Eta bada kritikatu egoera bat, diagnostika egin eta ikusi zertan gaizki doan eta horren gainean lana egin, barneari buruz eta ikusi eta adostu, eta izango da, adibidez, zertan da egoera hartzen bali badugu kontsumoaren historioa, zabortegiek egiten dituzte berotegi efektuzko gazen isurketak, eta hori txipitzeko nola egin behar da, zer da egoera Ipar Euskal Herrian, zonbat zabortegi badira, eta hori da diagnostiko kritikoa egiteko egoera latza dela erakusteko. Gero hortik landa hasten da bigarren fasea da, kritika egin dugu baina ze aldarrikatzen dugu. Eta ze aldarrikatzen dugu aipatzen balin bada, izango da,
lege baten aldaketa, adibidez, zaborrak badakigu kontsumoaren ondorio batzu direla, gauza batzu produzitzen direla, baina berez bilakatzen direla zaborra, zaharkitze programatua dutelako integratua, eta hori lege batek behar aldatzen aldu, ez da gure eskudena, baina horizonte bat bezala eman, horretara arte joan beharko da. Beraz, hori argiki eman eta posible dela erakutsi, bigarren pausualitaike. Hirugarrena da, baina hori itxoitean zer egiten aldugu guk, praktikoki, kolektiboki, atera batzu gauzatzeko, eta hortan ekitea da importantea, ikusiz, Ipar Euskal Herrian, zaborraren kudeaketan, berziklaketaren arloan, bide berri batzuero jorratzen aldiren, edo ez, eta nola egin hauek lege aldaketa itxoin aurretik praktikan emaiteko, eta horren laugarren pausualitake gero, formakuntza egin bai barneari buruz, ez bakarrik kontsumo arduratsuaren lan hildoa jorratzen duten laueunkideak, hainbat kide informatua izaiteko, beste laueunkidei ere maiteko, eta kanpoari buruz formakuntza hori egin, eta hortan sartzen da adibide bat, kontsumo arduratsuaren inguruan eta zaborraren arloan, egin ginituen bi bidaia Gipuzkoara, ikusteko hemen ze eredu aurreratzen ziren, eta hor sartzen da Euskararen gaia. Etorri ziren 20 kide bi aste buruz onerat, eta 3 lautenak ziren erdaldunak, lehen aldiko harremana zuten Euskararekin, eta Euskararen bidez ikusi zutela, beren lurraldean bazirela alternatiba batzu, beti Parisetik sekatzen zituzten haientzat, baina 20 kilometrotan bere etxetik, 30 kilometrotan bazituzten hemen beste praktika batzu, eta pasatu zuten, esperimentzia oso on bat, formakuntza moldean, Euskararen zubiari esker ikusi zuten bere lurraldean, haiek ez zutena Gipuzko arte eramaiten, frantsesiztunak zirenez, bazirela aterabideak. Eta hori formakuntzari buruz, eta gero ere bada norbanakoaren praktiken aldatzea. Guk ze gure bileretan, ze kontsumo mota dugu, eta horrek ze ondorio duen, eta ze neurri hartzen aldugu guk ere, gutxiago kontsumitzeko ez balin bada hori iraunkorra eredua, edo autu ezberdinak egiteko trukatu gehiago arlo batzutan posible delarik, ez eta erosi edo kontsumitu, eta holako praktika batzu egin, eta bukatu da nazioarte mailako, azken pausualitake, nazioarte mailako beste ereduak ere, eta beste erakundeekin bildu eta ikusi. Piskat hori da, pizu egiten du, baina ikusteko ze filosofiakin edo ze pausuekin edo zeinekin edo zein atal egiten den, jorratzen den edo lantzen den, eta bere fruituak eman dituen azken 8 urteetan. Bukatzeko aurkezpenarekin funtsezko printzipioa hautatuko dut, eta gero joango gira Euskarari buruzko setasunak zehazten, alden neurrian guretzat. Funtsezko printzipioak hor ere, nola esaldi bakotsa izan zen garaian 2009koak dira datu horiek, pizatua, esaldi bakotxar nundik norakoa eta esplikatzen duenez, irakurriko dizuet, bizi mugimenduaren ekintza eremu nagusia, Ipar Euskal Herria da. Bizi nazioarte mailako mugimendu altermundialistan osoki kokatzen da. Gure ekintza, kultur anistasunaren borrokaren baitan naturalki sartzen da. Gure komunikazioa, elebiduna da, Euskara, frantsesa. Gaur egun, planeta eta gizadiak aitzinean dituzten erronka handien eineko ekintza eta mobilizazio determinatuak garatu nahi ditugu, estrategia klandestino edo ekintza bortiz oro argiki baztertuz, bizi mugimenduak ez du neundik ere alderdi politiko baten eta oraindik gutiago podere politikoen menpe egon nahi. Hori da, izenpetzen zuten kide guziek, kidetzen direlarik, elementu guzi horiek badituzte, argi jakiteko ze araudietan adostu den taldea eta zerekin aurrera doan. Eta hori da liburuzka, webgunean zintzilikatu dena, parte bat irakurri dena, eta esplikatzeko orai horiek onduan hartuz, eta Ipar Euskal Herriaren lurraldearen eta mugimenduaren errealitatea konduan hartuz, hizkuntza ikuspuntutik, ze nola praktikan Euskarak importantzia hartzen duen edo nahi duen hartu bizi mugimenduan. Argazki bat hartzeko Ipar Euskal Herria da Euskal Herri osoaren 10% bai lurralde mailan eta bai jendarte mailan, ez? 3.000 biztanle bizi dira Ipar Euskal Herrian, eta Euskal Herri osoan 3 milioi girenez, eta Euskararen erabilpena edo ezagutzaren ikuspuntutik da 25%. Uste dut estatistika gutxi gora bera. Adituen artean nire borobiltze horiek ez dira bedin onartua izanen, baina laurden bat da Euskara dakiena bi hitzetik Euskaldun oso izaitera arte,
eta beste 3 laurdenak dira Paristar euskal elebakar frantsesa bezala. Eta Ipar Euskal Herrian hori da realitatea. Lurraldean, baina, 25% daki, eta 25% daki edo erabiltzen du egin ezberdinetan, baina realitate horrek badu beste ezaugarri bat, hizkuntzaren erabiltzeko eta oraino biziarazteko tresna asko sortu ditu jendarte euskaldunak, eta militantzia mota bat ere sortu du, eta horrek realitate bat erakusten du, zerbait eraikitzeko edo egiteko edo aldarrikatzeko arloan euskararen importantziak bere historia baduela eta bere militantzia mota ezberdinak ere sortu dituela, eta bizi mugimendu edo arlo hortan sortu da. 2009an argazki hori hartuz geroz, hausnarketa egin delarik eta zer da garai hartan izan zen nazioarte mailan klimari buruzko gailur bat Kopenhagen, 6 hilabete lehenago, hainbat militantek azken urteetan zituzten gogoetak eta haietariko batzu ziren demo mugimendukoak aldarrikapen nagusia zituztena 2010 hastapenean, euskararen ofizialtasuna edo euskararen agerpen publikoa, zerbitzu publikoetan aldarrikatzeko lema batzu, eta besteak beste ere presoen hurbiltzeari buruzko lema gizartean onartuak zirena, baina praktikan ez zirena gauzatuak, aldarrikatzen zituzten, eta mugimendu hortako hainbat kidek nahi zuten osatu beren aldarrikapenen nola egiten da, puntu ezberdinak nahi zituzten osatu, ingurumena integratuz hor eta justizia sozialaren integratuz hor, sartu dira haien beharrak, gehi beste militantzien mota bat altermundialistak zirena, eta hortan sortu da bizi mugimendua. Egen nahi du, hortan ere, jatorrian bazela militantzia bat, euskararekin zuen gogoeta bat, bere barnean zuena, eta ateratzen da delako formula hori ere, azken finan, ateratzen zituena, bakotsak bere logika eraman, bi munduak elgarrekin joaiteko egin erat, eta bianistasunaren formula hori, egin batean, jendek nahi badin badute koherentzia zulertu, txipitasunetik edozen elementuk osatzen duela osotasun hori, eta bianistasunaren zat egiten barin bada aldarrikamen bat, hizkuntzan iztasuna aintzat hartu, eta ura ere berrinan definitu eta defendatu. Eta hori da pixkat hastapenetik azpimarratua izan den elementua, eta jakinez, mugimenduaren argazkia dela 1/4 militantzian egiten bozu kalkulua, euskaldunak direla jendartean bezala. Eta besteak ez, eta besteak direla asko gainera etortzen direna kanpotik Ipar Euskal Herrira, eta haiek biziren bidez sarrera bat senditzen dutena, eta harreman bat azken fenan euskal hizkuntzarekin nahiko aurreratua, zeren gero aipatuko dugun bezala, komunikazioetan eta dena euskararen erabilpenak behartzen duelako behantolaketa bat, eta hori ez dela normalean militantze klasikoentzat elementu bat konduan hartu behar dena. Orduan, bukatzeko euskararen garrantzia, pixkat gogoeta hortarik ez, bioaniztasuna, hizkuntzanistasuna, biziren aldarrikapenetan erraiten alda asko atera bide direla jendarte ereduoz aldatu behar direla. Eta gaur egun den eredu nagusia berez doa, betidanik iduridu hori izan dela, orai gerotak ikusten dira, mugak ari direla hartzen, tamalez, orai ikusten dira, garai batzuz, asmatzen altziren, baina ez ziren ikusten, gerotak ikusten dira sistemaren mugak, eta hor, gertatzen da, oskain behar dela, nola egin molde alternatiboa bilakadadin gehiengoaren eskuko eta gogoko, eta hortan, lotzen dela, nola egin euskara Ipar Euskal Herrian gutxiengo baten atena, ura ere denen esku izaiteko, denen gogoko eta leherratzea erreskiago hizkuntza hortara, gutxitua den hizkuntzara, ez eta eredu nagusira. Eta hortan uztartzen dira azken finan bizimugimenduaren xedeak eta azken finan euskararen laguntzeko jorratu nahi diren hainbat bide. Horai berdin anaizek presentatuko ditu teoriatik ekintza praktikoetara ze saiatzen giren emaitera plantan bizimugimenduan. Xabierrek randu ebenzala, bizi mugimendu biziki irekia da eta konturatzen gira direla Euskaldun berri edo Euskal Herritik kanpo heldu diren jendeaniz, erakartzen duen mugimendua dela. Eta biziren baitan euskaraz aritzeko eta euskara
euskara biziarazteko paradainitz bat dira, eta bai, hain zuzen, euskaldun berriak ere parte har dezaten guneak dira. Beraz, baditugu tresna zonbaitzuk euskara biziarazteko, biziren baitan. Lehenik, itzulpen talde bat, lauzpa bost edo gira, itzulpen taldean, bizik komunikatzen dituen testo edo argitalpen guztiak euskaraz itzultzen ditugu. Bai, beraz, praktikoki nola testo bat prestatzen delarik edo prentsa komunikatu bat edo agiri bat frantsesez idatzia da, gehienetan, lehenik, eta ondotik itzulpen taldera bidaltzen da testoa, eta gure artean banatzen ditugu zatika testoa itzultzeko, eta gero hilabetero irrati saio batean parte hartzen dugu, bizirik izeneko emankizun bat prestatzen dugu, Euskal Irratietan emaiten dena. Euskal Irratiak dira Euskal Irrati Federazio bat Ipar Euskal Herrian, aski nahiko entzuna dena Euskaldunen artean, eta beraz emankizun horretan bizi mugimenduaren berri emaiten dugu, itzorduak emaiten ditugu, bilkuren itzorduak, gai nagusi bat aldi oro johatzen dugu, ze aktualitatearen inguruan ekologia eta justizia sozialari buruz. Ondotik badugu kazeta edo aldizkari tipi bat, bizikutzu izenekoa, horre paperezko aldizkari tipi bat biziren barne biziari buruz berri emaiteko, eta horre hilabetero biziko kide baten erretratoa egiten dugu, eta berak lekuko tasun bat da, eta kide horrek azaltzen digu zendako bizin sartu den, eta ze motivazio duen mugimendu hortan. Aldizkari hori frantsesez idatzia da, eta euskaraz ere bai. Gero, euskaldunak diren artean e-mail zerrenda bat edo sare bat bada, beraz gure artean informazioak elkar banatzen alditugu euskarari buruz, eta azkenik pikutarat, da fanzin moduko saiakera bat, da pixkat humorearekin asmatu zen argitalpen modu bat, ekologia eta justizia sozialari buruz, bizik lantzen dituen gaiak pixkatu humorearekin lantzeko edo eskaintzeko. Eta gero, bizik ekintzak egiten dituen aldi oro, euskara beti agertarazten dugu, adibidez, ni biziren barne euskarazko bozera mailea naiz, beraz, ekintza bat egiten dugunean, beti frantsesa edo euskalduna hor da, eta beti euskaraz nik komunikatzen dut prentsarekin, eta ekintzetan ere banderolak edo zer komunikatzen duguna euskaraz ere egiten dugu. Beraz, kontziente gira gure lana, gure euskarari buruz egiten duguna aski tipia dela gure einean, eta nahi ginuke zinez hori azkartu, beraz baditugu xede batzuk, gauza batzuk garatu nahi ditugunak, eta hasikirenak jadanik saiatzen, adibidez hilabeteko biltzar nagusian,
Beraz, hilabetero biltza nagusi bat egiten dugu, deneri irekia, biziko kide ez direnei ere, eta hortan, saiatzen gira euskarazko lantalde bat egitea, eta bilkuran euskaraz aritzen dira, eta euskaraz hausnartzen dute. Ondotik, izan dugu ideia ikastaldi afinitarioak egitea, hau da, ekologia eta justizia sozialari buruzko gaiak euskaraz menperatzen lortzeko ikastaldiak proposatzea, hiztegi hori, berezi hori ongi menperatzeko euskaraz, ondotik euskarazko mintzaldi formakuntza saioak, eta azkenik hegoaldearekin harremanak ere sustatzea, gaur egiten dugun bezala, eta nahi eginuke esperientzia hori errepika dadin, eta jadanik izan ditugu ere harreman batzuk hegoaldearekin, alternatibari esker, gerosago Xabierrek esplikatuko dizue zer den alternatiba, Donostian eta Bilbon izan zen alternatiben erriska hori, laster ateratuko da filme bat ere alternatiba eta bizi mugimenduaren inguruan irrintzena izenekoa, eta Marsellako bikote batek egina du, frantsesez da, baina euskaraz azpititulatua izango da, eta nahi lukete zuzendariak hegoaldean ere emana izan dadin. Beraz, hori dira pixkat lantzen ari giren proiektuak euskara azkartzen segitzeko, biziren barne. Parte bat zer, beraz, etxeko lanen aurkezpena, ze saiatzen giren, zer egiten dugun alden bezala, eta ze saiatzen giren, osagarri bat emaiteko, itzulpen taldean 5 dira praktikan ari direnak egunerokotasunean, baina 10 edo 15 artekide hartzen alditugu txosten potolo batzu behar direlarik egin. Eta hori da, ez dira ageri egunerokoan, baina behar orduan 15 arte biltzen aldira olako lanetan eta ari zaiteko. Horai dira 3 praktika ez direna bizirenak, baina biziren ingurutik eta biziren iniziatiba batzutarik, eta ber momentuan gertatu diren elementu batzuren aritik, Ipar Euskal Herrian euskara sustatzeko balio dutenak. Adibide bat, lehena da euskal moneta, da tokiko moneta, egan nahi baita osagarri bezala dena, 600 hornitzailek edo zerbitzu prestatzailek dute hori onartzen orai, badira 3000 erabiltzaile, eta moneta hori da engaiamendua hartu duten 600 guneetan erabiltzen aldena. Engaiamendua hartu dute tokiko haiek elikagaiak hartzera, engaiamendua hartu dute egin batean ere hoien zabor eta antolakuntzan berziklatze eta tasak eta hobetzera, engaiamendua hartu dute ere euskararen agerpena sustatzera. Eta hori adibidez, ez da bizirekin sortu, baina bizi garai batean egin zuen mintegi bat, formakuntzen saioan sartzen zena kapitalismoa nunda irtera eta hortako aterabide batzu agertu ziren, eta tokiko moneten eredu bat etorri zen frantses estatukoa, oso txipia, ez zuena edadura handia, eta ziren beste batzu, militante batzu etorritzen zirena euskal gintzatik, eta gai hori nahi zutena jorratu, eta uztartu da itzaldi horretarik, xede bat, goazen bat zerbait antolatzera. Eta egin dutena da, bilera bat egin, bilera horrekin ikusi nola zeri buruz baiten altzen Ipar Euskal Herriko tokiko moneta bat, Alemaniara joan antzelako Europako tokiko moneta handiena, eta hango ereduan ikusi zer ongi zoan eta dena, baina integratu tokiko monetari Ipar Euskal Herrian hizkuntzaren hobekuntza tresna bilakatzeko parametro hori. Horai webgune bat baduzue, euskalmoneta.org, eta datu guziak ikusten dira, eta orain arte euskalgintzak unkitzen ez zuen eremu bat, euskalduntzen ari da ere, zenta hainbat komerzio ostatuk eta dena, edo afitxak ezartzen dituzte euskaraz, edo engaiatzen dira, beren zerbitzuetan diren jendei euskarako oren batzu eta gehitzera. Orduan, da adibide bat, aldaketa behar batetik
ekintza zehaz batetara, ze ibilbide hartzen alduten proiektu batzuk. Beste elementua da udaletxetako tresna kutsaren esperientzia. Eta hori ere da beste elementu bat betiko lege handia itxoen aurretik egiten diren elementuak. Zen nola gaur egungo legedia, hemen udaletxeko hauteskundeak 2014an izan ziren Ipar Euskal Herrian, eta 6 urterentzat talde berriak ezarri dira poderean. Eta bizi mugimenduak egin zuena urte bat edo 2 urte lehenago lantzen hasi tresna kutxa bat garai hartako legediaren araberan, udaletxeen mailan hartzen altziren neurri konkretuak garraio alternatibo batzu egiteko, laborantzari, nekazaritzari lurrak lehenesteko, eta denak ziren arlo ezberdinetan aldaketa klimatikoaren saiesteko, ez? Tresna kutxa hori egina izan da, hortan ere euskara sartua izan da, ez moldu integralean zen eta fitxa horiek ziren nahiko eredu hartu ginituenak ziren estatu mailako elementu batzu eta dira, baina hain asko sarritza eta hainbat atal eta laburpen euskaratuak izan dira, eta horiek guztiak igorria izan dira udaletxetan aurkeztu ziren zerrenda guztiei. Integratu ginen guk, lan tresna bat, etzena bat denen arlokoa, nun euskarak ere bere presentzia bat zuen, eta horrek ez dut kalterik egin, ez mamia landu nahi zutenei, ez euskaldun hitza euskararekin harreman ez zutenei, eta euskaraz ari zirenek konturatu dira, hortan ere zela beste mugimendu baten kezka horri buruz, eta geroztik itun bat ere izenpetarazi zen hautagaiei, eta 2014etik geroz, badira Ipar Euskal Herrian, 30 udaletxe, Ipar Euskal Herriaren 75aren biztanlegoaren 75 ordezkatzen dutena, engaimendua dutena tresna kutxa hortako hainbat neurri praktikan ezatzeko. Hori da euskararen tokitxo bat hortan bazena, eta ikusten dira hautetxe guztiak hemengo argazkitxoan, bi elemarekin, bat euskara, beste frantsesez, eta beste atal batetik euskara sartzen zaie, eta transversala dela erakusten du ere horrek. Eta azken elementua da alternatiben erriska. Hori izan da 2013an Baionan sortu den egiteko molde bat, egun batean, gune batean bildu zure lurraldean dituzun egiteko molde alternatiboen ordezkariak izan dadin nekazaritzako beste elikagai egiteko molde bat duten aktoreak, izan dadin garraio moldean, izan dadin energia sorkuntzan diren molde berriztagarrien aktoreak. Baionan egin zen hori, Baiona hiri alde zaharrean dena oinezkoentzat itzuli, eta erakus lehio bat izan zen, atal guzti horietan zer egiten alden. Gune hortan ere, lehenaldikoz 12.000 pertsona hurbildu ziren Baiona oinez ikusteko, hainbat hitzaldi ukaiteko, hainbat esperientzia eta trukaketa ukaiteko erakus main horietan, eta hor ere euskara sartua zen, bizik zuen antolatu hori garaian, eta komunikazio mailan euskararen presentzia zenez, aurreko bileretan, aktore ezberdinek ere beren bilerak egiten zituztenez, hor ere bere aportazioa egin du, komunikazioa momentuan beren ere euskararen presentziarekin zenez, eta egun hortan ere hitzaldi saio oso bat ere euskaraz egina zenez, euskaldunek beren bidea atxemaiteko, holako elementu batzu dira, apurka gutxienez, hon egiten, txarret egiten ez, eta hon egiten espero. Ermaiten duelako, justuki ekologiaren munduan, nola egiten da, iparraldean badugu nola erran etik at, edo iztegietarik at, praktikan eguneroko bizian ere euskarak bere tokia baduela, eta hartu behar duela oraino gehiago pixkat. Dira, 3 adibide, erakusten dutena, militantzia klasikotik at, ze bide egiten alen. Eta bukatzeko, denboraz ez gira sobera gaizki, espero, edo bi esaldi, edo bi gogoeta. Ekuazio famatu batzu badira, eta 10 euskaldun gehi erdaldun bat askotan erraiten zen 11 erdaldun zela. Hori badak igora eganditzen. 10 euskaldun gehi erdaldun bat, gutxienez senditzen dugu bizin, saiakeraz eta egiten dugularik egingo dela, eta hori ez da. Ez duguna, eta hortan bada irabaztekoa, da 6 erdaldun eta 5 euskaldun, eta ekuazio hori ez da lehatzen gira oraino, ez dugu erritmo ona lortzen, uste baino askoz euskaldun gehiago gira, eta maila ezberdinetakoak, baina praktikan ez du iduri euskaldunak girela, ez dukulago, bigarren ekuazio horrekin ez dugulako oraino forma bat atxeman, naturalki, eski eta molde eraginkorrean, saiakerak egiteko.
eta errestasunera bagoaz eta frantsesera lehatzen, naiz eta aire hartzetan konturatzen zira, denak euskaraz, gehiengo batek euskarazko gaitasuna duela. Eta hori arazoa da, euskaldunen partez ere, zenta ez delako oztoporik parean, eta bigarren partea da, diagnostika egiterat da konturatzen gira parte hartzea, adeitasuna jenden arteko harreman horietan, borondatetsu edo ongi nahia, hori betiko harremanetan eta antizipazioa gauza bat, ekintza bat prestatzeko unean, bilkura bat prestatzeko unean, ze gai zerrenda nola egin, norekin, elementu guztiak dira ber momentuan euskararen biziarazteko tresnak eta lagungarriak, eta ber momentuan dira ere, mugimendu edozein mugimenduk bere eraginkortasuna lantzeko tresnak. Eta orduan, lortuko dugularik euskararen gaia biziarazten euskaraz bizin lantaldean, egan nahi du bizi mugimendua oso eraginkorra izango dela. Bere helburuak lortzeko molde onak eta bide interesetate batzu naturalki jorratuko dituela momentu hauetan saiekeretak gira, eta espero dugu gaurko adibide ezberdinekin indarturik berriz etortzera arat ekuazio horiek aldatzeko, eta berdin hainbat euskaldun izaitea, gero eta gehiago euskalduna agertzeko ekuazioaren eskuineko partean. Mila esker, zuei.